Zerutik, edonor liluratzeko moduko inguru eta istorioz gainezka ageri dira gure hiriak. Gauaren erreinua nagusi den uneetan, ustekabeko irudi liluragarriak nagusitzen dira. Eraikinak gizartearen aldaketen eta denboraren joanaren ispilu dira. Hiriko gertakari eta hiritarren abenturen kontalariak. Izan zirenari, leia leusten diote katedral eta jauregiek. Lehen kasino izandakoak udaletxe dira gaur egun, eta fabrika zaharrak kulturzentro. Gure sortzaileen inspirazio iturri da oraindik ere, etengabeko bilakaera hau. Hau ez da bidaia soil bat, hau begirada bada, zerutik, herri baten sustraietara. Euskal Herria, lurralde magikoa. Itxaslabar eta kostaldeko leku ederrenetatik hasita, barnealdeko aran sakonenetaraino, lur honek antzinako herri bat babesten du. Gurea. Milaka urte dituen hizkuntza bat oinarri duen herria. Nortasun propioa duena. Haizeak garamatza, musikarekin batera, mitoz eta kondairaz betetako paisaietan barrena, egan. Eta garena, izan ginena eta izango garena ikusiko dugu. Hau da gure bidaiaren arima, Euskal Herria egan. Bere iragan industriala gogoratzen duen Europako hiri gisa ageri da Bilbo gauez. Burdin meategiei lotutako siderurgiak aberastu egin zuen Bilbo, eta gaur egun ezagutzen duguna bihurtu. Bere burua berrasmatzen jakin duen hiri garaikidea. Prozesu horri esker, nazioarteko hainbat hirigintza sari irabazi ditu. Bidaiatu dezaguna hasierara, Ibai Zabalen ertzean zegoen herri txiki bat zen Garaira. San Anton zubian dago hiribilduaren jatorria. Bilbora sartzeko ate nagusia zen eta Gaztelarekin lotzen zuen bidea. Honaino iristen ziren itsasadarrean gora zetozen ontziak beraien salgaiekin. San Anton zubia, hiriaren bi ulertzak lotzen dituzten gaur egungo 13 zubietatik emblematikoena da. Hori dela eta, tenplu gotiko honekin batera, hiriko armarriaren parte da. San Anton eliza, 15. mendearen amaieratik dago hemen. Gaur egun azokaren eraikina dagoen tokia, postuz beteriko plaza izan zen lehenago. Guinness liburuan sartu zen duela 35 urte. Europako hornidura merkaturik handiena izendatu zuten, saltoki eta merkatarik gehien batzen zituena alegia. Baina itzul gaitezen hiriaren jatorrietara. Merkatu plazaren garaietan, Bilboko hiribildua 3 kalek osatzen zuten, Goien kalek, Arte kalek eta Dendari kalek. 7 ziren 1348. Hortik dator Alde Zaharraren egungo izena, 7 kale. Gauero, iluntasuna zabaltzen da hirian barrena eta itsasadarraren bigarren bizitza bat hasten da dizizka. Orain dela hamarkada batzuk, gainontzekoak lo zeudela heltzen zen angularien ordua. Harrizko kaietan kokatzen ziren kalalekuetan, galbaeak ilargiaren argitara angulaz beterik altxatzen zituzten arte. Ordurik ilunenetan, kondaira batek hartzen du bizia.
atxuriko Damarenak. Arrantzale batez maitemindutako emakumea omen zen. Urertzean haren zain egoten zen beti. Egun batean etzen itzuli ordea. Damaren espirituak zain jarraitzen du dena den. Martzanako kaian, mineralentzako zamalekua zegoen lehen. Hamarkadetako mehatze jarduerak arrastoa utzi du. Tximinia eta aireko bagoiak inguru horretako hiri paisaiaren parte ziren. Gaur egun Miribilla den auzoan, 20. mendearen hasieratik 1970 lurpean zen aire zabalean ustiatu ziren San Luis, Abandonada eta Malaespera meategiak. Horietatik ateratzen zen Ingalaterrara bidaltzen zen burdina. Minerala kiskaltzen zuen labearen tximiniak eta bagoneta batek omenaldia egiten die lan gogor eta arriskutsu hura aurrera atera zuten gizon haiei. Zazpikaleetan gertatzen zen guztia, Begoñako basilikak zaintzen zuen muino baten gainean zelatan. Hau da bilbotarren tenplurik garrantzitsuena. Fatxada neogotikoaren eta portada errenazentista bikainaren atzean ezkutatzen den barnealdean, arku batetik bestera egiten du hegan espiritualtasunak. Erretaularen buru, Ama Birjinaren eskultura gotiko bat dago. Begoñako amatxu da. Ikur oso maitatua da Bilbon eta Bizkaiko zaindaria ere bada. Hemen, 9.000 emakumeek baino gehiagok daramatearen izena. Botxoko bihotzera jaitsi eta bertan dugu zain Arriaga antzokia. 1880an inauguratu zen Joakin de Rukobaren diseinu neobarrokoarekin, baina suak irentsi zuen handik 2 hamarkadara. Suteak hildako bakarra utzi zuen, antzokia zaintzen ari zen txakurra. Juan Crisostomo Arriaga bilbotar konpositorea omentzen du antzokiaren izenak. Haren goiztiartasun, bikaintasun eta konposatzeko zuen erraztasunagatik Mozartekin konparatzera iritsi ziren. Arriaga oso gazte hil zen ordea, 20 urte zituela. Diotenez bere izpirituak antzokiko areto eta korridoreetan barrena jarraitzen du argiak itzaltzen direnean. Utzi ditzagun elezarrak bazterrean. Antzokia inauguratu zenean, emanaldia etxetik entzutea eskaintzen zen telefonoz, 15 pezeta ordainduta. Agian, aurreneko zuzeneko emankizuna izan zen hura. Parisko operaren antzokian egon denari, oroitzapenak ekarriko dizkio Arriagako areto honek. Palkoen diseinua ez ezik, sabaia ere zoragarria da. Gaur egungo dekorazioa 1983ko uholde izugarrien ondorengoa da. Itsasadarretik gertu zegoenez, bete-betean pairatu zituen ondorioak. Gauez, beste garai bateko farolek hor jarraitzen dute, Concordia tren geltokia argiztatzen. Arriaga baino 8 urte geroago inauguratu zuten. Ordurako zabalgunea eraikita zegoen, Bilbo hazten ari zen eta komunikazio sareak hobetzen. Denbora gutxira agertu zen geltoki ondoan, Sociedad Bilbaína elkartearen egoitza. Hiriko goiburgesiak biltzeko sortutako kluba. 1913an ireki zituen ateak. Emakumeak ezin izan ziren eskubide osoko bazkide izan 2015 arte, mende bat geroago. Ibaiak Bilboko udaletxeraino garamatza. Aurrena, komentu bat egon zen hemen, San Agustin, eta ondoren udaletxea.
Estreinakoz 1882an ireki zen. Atearen albo banatan legearen eta justiziaren estatuak daude. Arabiar aretoa bere apaingarriekin Espainiar estatuko gela neo-arabiar onena dela esaten da. 19. mendearen amaieran, orientalismoak Europako arkitektura eta dekorazioa blaitzen zituen. Lanpara hauek, 4.000 ezkontza zibil baino gehiagoren eta 100 harrera ofizialen lekuko izan dira. Udaletxea inauguratu eta urte gutxira, Bilboren lehentasuna ospitale berri bat edukitzea izan zen. 20. mendearen hasiera zen eta hiriaren industrializazioak biztanleria biderkatu zuen. Basurtuko ospitalea eraiki behar izan zen. Enrique Epalza Europan zehar ibili zen gune modernista hau diseinatzeko ideia bila. Alemaniako ospitale batean aurkitu zuen eredua, bere garairako iraultzailea. Elkarrez kutsatzeko pabiloietan banatzen zituen gaixoak, goragune batean kokatua zegoen eta itsasora begira airea berriztatu zedin. Ospitale hau, Sociedad Bilbaína elkartean biltzen ziren familia aberatsen doaintzei esker existitzen da. Hortik datoz pabiloien izenak, Iturrizar, Gandarias, Burtubai, Revilla edo Jado. Hogeigarren mende hasierako Bilbo ura asko aldatu da eta aldatzen jarraitzen du beti ibaiaren inguruan. Bizirik nau, dagolan sentitzen naz, topera nau, geur inork ez nau geldituko, egun goibelau, egun argi bigurtu nahi dut georkoan, gogoa dekoteta, kale gerdizen ez dut inoren baimenik, bier, dantzan azten naz, dantzan kalien, danak begire, dantzan kalien, eurixe da, eurixe da, zaparra da goitik bera, da saltoka potxingoan, azker sentitzen aznin, guzti-guztiken, dagotan da goitik bera, ustaritzen zen gazteizen, bardin-bardin jausten dire, kalien, euritan dantzan, kalien, euritan dantzan, udazkena eta gerro pasarrak zer gehiago bide zorizontzu izeteko joan etorri bet da gure bizizeta gune honek hostilek dire beraz denbora txarrari aurpegi ona jartzen bakit holan nabilni danzan
Zaparra da goitik bera, da saltoka potxingoan. Azke sentitzen azni, guzti-guztike, lagutan da goitik bera, zanturtzin zen Iruñean, bardin-bardin jauten dire, euritan dantzan. Euritan dantzan. Karie, euritan dantzan, euritan dantzan. Karie, euritan dantzan, euritan dantzan. Karie, euritan dantzan, Nafarroako hiriburura joango gara jarraian, Iruñea zarrera. Horrela deitzen zitzaion hemen Burdinaroan zegoen herrixka baskoiari. Erromatar garaian, Ponpaelo izatera pasa zen. 9. mendean, 3 burgutan banatzen zen populazioa. Nabarreria, San Zernin eta San Nikolas. Carlos III erregeak bateratu zituenean, 15. mendearen hasieran sortu zen Iruñea hiria. Batasunaren pribilegioa izenez ezagutzen den ekitaldi historiko hartan, errege nafarrak udaletxea zein izango zen zehaztu zuen. Eraikinaren teilatuan, ospearen estatuak hiriaren izen ona zaintzen du. Eta ordularia planeta osoko ezagunenetako bat da. Uztailaren 6an, 12ak jotzen dituenean jaurtitzen da txupinazoa. Horrekin lehertzen dira San Ferminak, mundu osoa Iruñera begira dagoela. Fatxada barroko honek denboran bidaiatu du gaur egunera arte. Oraindik ere, zuhurtziak eta justiziak erakusten dute udaletxe barrurako bidea. Ateburuan latinezko inskripzio bat dago. Atea denontzat dago zabalik, baina batez ere bihotza. Atondoan, Iruñeko harresi zaharreko 7 giltzak eta jatorrizko 3 burguetako mazoak daude. Burguak bateratu eta hiriaren sorrera izan zen ekitaldia, Udalbatza aretoko beiratean agertzen da. Historia arnasten da eraikin honetan. Iruñeak hiritituloa jasotzen zuen bitartean, Andre Maria Erreginaren katedrala alde zaharreko punturik garaienean gora zijoan. Gaur egun ere, multzo arkitektoniko paregabea da. Hemezortzigarren mendearen amaierarako, kanpoalde neoklasiko umil batek, eliza eta klaustro gotiko zinez paregabeak estaltzen zituen. Erdiaroko eliza kristauak txikiak eta ilunak ziren. Gotikoarekin batera iritsi ziren ojiba arkuak, beirateak eta espiritualtasuna edertasun finduago batez jantzi zen. Abisu ematea merezi duen zerbait dagoenean, jardunean dagoen estatuko kanpairik handienak, Maria kanpaiak, bere 10 tonak kulunkatzen ditu eta haren dunbada 14 kilometrora ere entzuten da. Hamargarren mendearen hasieran sortu zen Iruñeko erresuma.
Handik 200 urtera, monarkak Nafarroako errege-erregina izendapena jasotzen hasi ziren, eta horregatik 12. mendetik aurrera Nafarroako erresuma deritzo. Bere garairik jorienean, Kantabriatik Aragoira eratzen zen. Erresumako hiriburua babesteko harresiak eraiki zituzten. Frantziako atea deitzen den hau da oraindik ere bere horretan mantentzen den ate bakarra. 16. mendearen hasieran, Fernando Katolikoa erregeak Nafarroako erresumako krisi politikoa aprobetxatuko zuen inbasioari ekiteko. Nafarrek 1522ko Amaiurko bataila famatura arte eutsi zioten. Gerora, erresumaren izpirituak eta burujabetzak oraindik tarte batez iraun zuten egungo Nafarroa beheran. Nafarroa Gaztelako koroaren parte egin eta hamarkada batzuetara eraiki zuten zitadela. Gaztelarrentzako gune estrategiko bihurtu zen Iruña eta defendatu beharra zegoen. Gauez, fokuen argitan eraikin ahula dirudi zitadelak, baina Europako arkitektura militar errenazentistaren adibiderik onenetakoa da. Eta gotorleku mendera ezina. 1808an izan ezik. Kondairak dio, elurte handi betean iritsi zirela Iruñera Napoleonen tropak. Berez, aliatu gisa, ustez, Portugalera bidean zijoa zela. Baina zitadelako ateetan, elkarri elurbolak jaurtitzen hasi omen ziren. Zaintzen ari ziren soldaduak distraitu, barrura sartu, eta tiro bakar bat ere egin gabe lortu zuten gotorlekua hartzea. Sarasate pasealekuko eta Gazteluko plazako zuaitzen azpian, zabaltzen dira eguneko azken itzalak. Gaztelu baten arma plaza izan zen hau. Gaur egun ordea, kafetegi historikoz betetako topagunea da, iruindarren eta bisitari berezienen gozagarri. Zerbaitegatik deitzen diote, hiriko egongela. Gatozen Gasteizera orain. Ezagutu dezagun hiri zahar honen jatorria. 8. menderako jada bazegoen herrixka Gasteizko muinoaren gainean. 4 mende geroago, Antxo jakitunak Nueva Victoria izena eman zion. Herri forua eman zion eta horrek eskubideak eta betebeharrak eman zizkien biztanleei, nobleen eta herritar xeheen artean bereizketarik egin gabe. Handik aurrera, handitzen hasi zen Gasteiz. Urte haietan eraiki zen Armentiako San Prudentzio Arabako zaindariaren basilika. Berehala, Doneiakue bideko erromesen pasabide bihurtuko zen eta Arabako erromanikoaren ikurretako bat. Harrigarria suerta daiteke Erdiaroko basilika batean kapitel erotikoak aurkitzea. Ipurdia erakusten duen emakume bat, alu erraldoi bat, ez da horien esanairik ezagutzen, baina Erdiaroan uste baino askatasun eta aniztasun handiagoa zegoen agian. Erdiaroko almendra 1200 urtean hasi zen sortzen. Edegile, zapatari eta errementari kaleak ireki ziren garaian. Lehen harresiek, Erdiaroko Gasteizko alde zaharra korazatu zuten. 16. mendean eraiki zuten Bilasuso jauregia, errenazimenduko eraikin ederra. 20. mendeko 80ko hamarkadan, berritzelan batzuetan, emakume baten eskeletoa aurkitu omen zuten horma artean sartuta. Aiotz plazak Erdiaroko hiribilduaren muga markatzen du. Leku honek udalordezkariak karguaren zina egiten ikusi ditu eta oso gertaera makabroen testigu ere izan da. Hemen garrotean exekutatzen zuten jendea, heriotza zigorrera kondenatuen agonia, azken unera arte luzatuz. Metodo ankerronek Erdiarokoa dirudi, baina frankismoak
70ko hamarkadaren erdialdera arte mantendu zuen. Erdi Aroko Gasteiz hartan, Muñoaren goialdean jarri ziren harribitxi gotiko honen oinarriak. Andre Maria katedrala da hau, gaur egun gizateriaren ondarea. Orduan, Erdi Aroko harresiaren parte zen. 13. mendean hasi ziren eraikitzen eta 500 urte baino gehiago behar izan zituzten amaitzeko. Katedralak hainbat zaharberritze bizi izan ditu. Horietako batean, zurezko kupularen ordez, harrizko bat jarri zuten. Honen pisuak eraikinaren zati handi bat zartatu zuen. Katedralaren zimenduak indartzerakoan, giza eskeletoak aurkitu zituzten aldarearen azpiko kriptan. Ahoan txanpon bat zeukaten. Karonteri emateko txanpona zen. Greziar mitologiaren arabera, hildakoen arimei ibaiaren beste aldera gurutzatzen laguntzen dien txalupa zaina da, Karonte. Mendebaldeko ataria bere garaiko eskultura monumentalaren benetako harribitxia da. Lan artistiko zehatz eta hartatsua. Katedralaren 7 kaperak harriaren zuritasunak biltzen ditu. Organoaren notek egan egiten dute 3 nabeen artean eta ojiba arkuen azpian galtzen dira. Azken zaharberritzea 2000. urtean hasi eta 25 urtez luzatu zen. Bitartean, obretan eta irekita proiektuak, txoko ezkutuak eta bestelako istorioak deskubritu dizkio bisitariari. Ideia horri esker, Arabako altxorrik bikainena mundu osoko ahotsekin bete den Babeleko dorre bihurtu da. Nobleen eta jauntxoen lehenengo jauregiekin sartu zen Gasteiz aro modernoan. Monte Hermoso da horietako bat, hiriko punturik altuenean eraikia. Gaur egun Gasteizko kulturgune ezagunenetako bat dago bertan. Esaten dutenez, jauregi honetan elkartzen ziren Jose Bonaparte eta bere maitale gasteiztarra, Monte Hermosoko markesa. Jauregiko espaziorik sekretuena bere logelaz gain lurpeko pasabidea zen, aurrerago hiriko hurbiltegiarekin lotuko zena. Andre Maria Zuriaren plazako erdiko monumentuak Gasteizko gudua gogorarazten digu. Independentzia gerrako azkena. 1813 zen. 10 orduko borroka aski izan zen Wellingtongo dukearen armadak Jose Bonaparterena garaitzeko. Azken honek eta bere tropek ihesari ekin behar izan zioten hirian barrena. Bidean, harrapakin guztia galdu zituen Bonapartek. Velázquez, Zurbaran eta Murilloren 200 margolan, estatu agiriak, markesaren maitasun gutunak eta bere zilarrezko txizontzia eta komuneko paper gisa erabiltzen zuen liozko oiala. Maitalea behintzat ondoan izan zuen ihesaldian. Urte haietan, kaleotan zehar, izua zabaldu zuen Elsaka Mantekas hiltzaileak. Juan Díaz de Garaio izenez. Emakume bortxatzaile eta serieko hiltzaile honek, biktimei gantza errotik ateratzen zien. Ustez, ukendu magikoak egiteko zen. Nahiago genuke kondaira bat besterik izan ez balitz. Jose Bonapartek Gasteiztik Frantziara ihes egin zuen urte berean, 1813an, ingelesek su eman zioten Donostiari. Arpilatzeak eta bortxaketak izan ziren.
Sugarrek alde zaharra irentsi zuten eta bizitza asko beraiekin eraman. Hiria goitik behera berreraiki behar izan zuten. Hala egin zuten zaharraren trazatuaren gainean. Hiru hamarkada geroago jaio zen, harresietatik haratago eratuko zen Donostia berria. Gaur egungo hiriak bere irudirik ezagunena den Badia besarkatzen du. Izan ere Donostia laugarren euskal hiribururik handiena da, baina hondartza duen bakarra. Hiria Europako bainuetxegune onena izan nahian zebilen. Maria Kristina erreginarekin batera, iritsi zitzaion behin betiko bultzada hiriari. Berak eraikiarazi zuen Miramar jauregia, bertan udak igaro eta nazioarteko erreginak gonbidatzeko. Teilak Ingalaterratik ekarri bazituzten ere, erabilitako material ia guztia euskal lurretatik atera zen. Igeldoko harlandua, Markinako eta Txoritokietako marmola, Orioko arotzeria eta Eibarko burdineria. Jauregitik Santa Clara uhartearen perspektiba ederra du aurrez aurre. Miramar eraiki zuten arte, goraxeago dagoen Aieteko jauregia izan zen errege familiaren bizileku. Bersailesko jauregikoetan inspiratutako lorategiak ditu. Jauregi honen hormek, Victoria Erresuma Batukoaren elkarrizketak entzun zituzten, baita beste batzuk ere, hala nola Frankok izan zituenak, uda garaietan, 3 hamarkadetan zehar. Ura amaitu zen eta gaur egun Aieteko jauregian bakearen eta giza eskubideen etxea dago. Mila 1870 eta lehen mundu gerraren hasieraren artean, kultura sustatzen zuen baikortasun batek astindu zuen Europa. Honaino iritsi zen Parisko Belle Époque garaia. Donostiako kasino handia bezalako eraikinetan gorpuztu zen hori. Gaur egun udaletxea dago bertan. Beti ibiltariz, irakurlez edo aurrez lepo, alderdi ederreko lorategiak ere eraikina bezain ikonikoak dira dagoeneko. Marmolezko eskailerak igo eta udalbatza areto dotorea dugu parean. Kasinoa zen garaietan, bizitza sozialaren distirak elkartzen zituen hemen artista, idazle, espioi eta politikari ugari. Plazera eta askatasuna goratzen ziren bertan eta palko privilegiatuetatik festa, kotilioi zein emanaldi txikiez gozatzen. Hiria atseden hartzen ari da. Zain argitsuek zeharkatzen dute hiriaren bihotza gauez ere gera ez dadin. Ontzi txikiak lotuta daude beste itsasaldi baten zain. Donostiako leku berezienetakoa da portu hau, baina gaur egun aisialdiarekin gehiago lotzen da arrantzarekin baino. Donostiako kaleetan, Belle Époqueen arimak behin betiko eztanda egin zuen 1912ko uztailean. Hilabete hartan inauguratu ziren besteak beste, Maria Kristina hotela eta Victoria Eugenia antzokia. Azken honen edertasunak Bienako eta nola ez, Parisko antzoki zoragarrietara garamatza. Barrualdea diseinatzerakoan, Francisco Urkola arkitektoak Frantziako operaren jauregia izan zuen buruan. Izar handiak igaro dira holtza honetatik.
Orduko Donostiak haren neurriko tenplu batekin eman zion ongietorria 20. mendeari. Lehenago areatzak zeuden lekuan, eliza bat eraiki zuten azkenean Artzain Onaren katedrala bihurtuko zena. Manuel Etxabe arkitekto donostiarrak diseinatu zuen eta Igeldoko harrobietako harlanduak eusten du. Edertasun neogotiko honek garai bateko Alemaniako katedralak gogorarazten dizkigu. Gipuzkoako eraikin erlijioso handienaren orratzak 75 metroko altuera du. Katedral honen arima, Amarako zabalgunean bizi ziren familiak dira. Euren ekarpenek eta inplikazioak orduko parrokia berria harribitxi bihurtu zuten. Itsasoko haizekirriak alde zaharrera garamatza berriz. Urgul mendiaren babesean San Telmo museoa dugu zain. Antzinako domingotarren komentu birmoldatuak beste bizitza batzuk izan zituen museo izan aurretik. Lehen Gerra Karlistan artilleriaren kuartel eta ospitale izan zen. Arma biltegi gisa erabili zuten eliza eta klaustroa berriz ukuilua izan zen. Mende bada udalak erosi zuela eta museoa denetik altxor etnografiko baliotsuak gordetzen dira bertan. Gasteizera itzuli gara. Ingurunean integratu eta zaintzeko apustua egin zenetik, hiri berdea aldatu eta hazten ari da. Gaur egun, gure Green Capitalak 271.000 biztanle baino gehiago batzen ditu. Gasteizko eraztun berdeak 700 hektareatan eratzen diren baso, belardi eta ezeguneak ditu. Salburukoa esate baterako. Milaka espeziek euren etxe bilakatu dute lur eremua. Bere biodibertsitatearen garrantzia oso ondo azaltzen da Ataria, Salburuko ezegunen interpretazio zentroan. Gasteiz berriaren ikurretako bat den eraikina, koherentziaz integratzen da ingurumen balio ikaragarria duen lur honetan.
Hiriaren erdigunera goaz. Gasteiz handitu eta garatu izanaren arrazoi nagusietako bat Eusko Legebiltzarra izan da. 1979an sortu zen. Urtebete geroago onartu zuen Gasteizen kokatzea bere egoitza eta Eusko Jaurlaritzarena. Erabaki hori funtsezko bultzada izan zen hiriarentzat. Ramiro de Maeztu Institutu Zaharraren eraikina Eusko Legebiltzarraren egoitza izatera pasa zen. Hemizikloaren buruan izaro dago. Nestor Basterretxeak Aritzegurrean zizelkatu zuen eskultura. Mende aldaketak aire berria ekarri zuen hiriaren bihotz historikora ere. Erdi Aroko almendratik gertu, Artiu Museoak leiho bat ireki zion arte garaikideari. 20. eta 21. mendeetako obra garrantzitsuak ditugu zain. Eduardo Chillida, Cristina Iglesias, Antoni Tapies, 2800 lan guztira. Izeber bat bailitzan, bere volumenaren 3 laurden ezkutatzen du lurrazpian Artiumek. Hogeita 1. mendeko Gasteizek ere, bere itxura eguneratu eta zalberritu nahi izan du. Artista eta voluntario ugarik beste zentzu bat eman diote hirian barrena ibiltzeari. Aire zabaleko museo bihurtu dute. Hiri pintatua ibilbideak 19 fatxada bisitatzen ditu, eta hiria folklorearekin, kultura aniztasunarekin, historiarekin eta Fournier karta fabrikarekin lotzen ditu. Mende aldaketarekin batera, iraultza sozial eta ekonomiko itzel batek astindu zuen Bilbo. 5 urtean soilik, metroa jarri zen martxan, Guggenheim museoa inauguratu zuten eta ondoren Euskalduna jauregia. Beste aurpegi batekin hartu zuen hiriak mende berria. Industria erdigune izatetik zerbitzu hiri eta turismo hiri izatera pasa zen. Frank Gehryren titaniozko itsasontzia Bilbo berriaren akulu garrantzitsua izan zen eta hiria beste maila batera bultzatu zuen. Nazioartera zabaldu zuen. Bere ingurua eraldatu eta turismorako iman bihurtu zen. Luis Bourgeoisen Mama Armi Armak eraikin berriaren albo batean egin zuen bere lekua. Bilboko zeru ertza ez da berdina 2012tik, orduan agertu baitzen Cesar Pelik diseinatutako kristalezko obeliskoa. Hiriko edozein tokitatik ikus daiteke Euskal Herriko eraikinik altuena den hau. 165 metro ditu. Iberdrola dorrea negozioen erdigunea da. 22 igogailu etengabe dabiltza gora eta behera egunero. Bere ataria tamaina handiko argikaxa bada. 500 urteko olibondoak gure artisten obrekin batera bizi dira. Cristina Iglesias, Jose Mari Lazkano, Dario Urzai. Eurek ere ezin izan dute Bilbo garaikidean barrena egiten ari garen bidaia honetan huts egin. Euskalduna jauregiaren korten altzairuak eta oxidoak lehengo ontziola eta 1900 urtetik aurrera bertatik atera ziren ontzi erraldoietara garamatzate. Urrezko garaian, 5.000 langile izatera iritsi zen Euskalduna. Bere itxiera langileen 5 urteko borroka gogorrengatik pasatzen historiara. 1988an amaitu ziren, ontziola behin betiko itxi zutenean. Bizkaiko gihar industrialari energia injektatu zion jardunaren iragana omentzen du Karola Garabiak gaur egun. Euskaldun alboan
Zorrotzaurre uhartea oso eremu gutiziatua da gaur egun. Botxoko azken bazter eraikigarria da. Kaien hondarren eta fabriken hondakinen gainean, etorkizuneko Bilboari da gorpuzten. Iruñea zarrera itzuliko gara, 20. mendeko Iruña ezagutzera. Iruñeko erdiguneko eraikin esanguratsu eta maiteenetako batean geldituko gara. Gazteluko plazatik gertu, Gaiarre antzokiak gorazarre egiten dio izenarekin, erronkariko tenor handiari. 60ko hamarkadaren amaieran, sute baten ondorioz berreraiki behar izan zuten. Kontatzen dutenez, erreformaren osteko lehen emanaldia estreinatu zenean, aktoreek aurrekoaren akustika bota zuten faltan. Azken lerroetara heltzeko ahotsa askoz gehiago proiektatu behar omen zuten. Gaiarrek, Iruñeko antzoki klasikoa izaten jarraitzen du gaur egun. Hirurogeitamarreko hamarkadaren erdialdean, Zitadela ingurua arkitektonikoki indartzeko gogoz zegoen Iruñea. Zitadelaren izar forma gogoratuko duen eraikin bat bilatzen zen. 70 metroko altuerarekin, eraikin singularra Nafarroaren sabaia bihurtu zen. Aurrenekoa izan zen gainera, behatokiaz gain, zabaltzan igerilekua zeukana. Benetako luxua auzokoentzat. Eraikin singularretik oso gertu, Iruñeak 21. mendeari beste eraikin eder batekin eman zion ongi etorria. Baluarte, ele forma duen kulturaren etxearekin hain zuzen. Diseinu praktiko horrekin, Patxi Mangado arkitekto nafarrak kongresu jauregi erraldoi bat eraiki zuen 63.000 metro karratukoa. Urtero nazioarteko ikuskizunak hartzen dituen eszenatoki hau, Nafarroako Orkestra Sinfonikoaren egoitza ere bada. Eszenatokiaren azpian, lurpeko solairu batean, ia 2000 metro kuadroko eremu bat zabaltzen da. Bertan gordetzen da hiriaren historiaren benetako harribitxi bat. Duela 500 urteko harresia. Zitadelako 5 gotorlekuetako baten parte zen. Donostiaren txanda. Hiriak kultura garaikidearentzako eremu bat behar zuen. 2015an iritsi zen hori. Egiako tabako fabrika zaharra eraberritu eta Donostiako tabakalera hartu zuenean. Kultura garaikidearen nazioarteko zentroa. 30 urtez, 2003 urtera arte, hemen aritu ziren zigarro egileak lanean. Egunean 8 orduko txandekin, Gipuzkoako lehen langileak izan ziren 40 orduko lan asteak lortzen. Gaur egun, Donostiar zein bisitariek 11 disiplinatako sortzaileen lanekin bat egin dezakete hemen. 2016an, Europako kultur hiriburutza eskuratzeko pasaporteetako bat izan zen Tabakalera Donostiarentzat. Hiri hau beti lotu izan da sukaldaritza kultura bikainarekin. Horregatik inorretzen harritu 2011an, gure unibertsitate gastronomikoetako baten egoitza izateko aukeratu zutenean. Hemen ireki zituen ateak Basque Culinary Centerrek. Erdia fakultate, erdia laborategi teknologiko. Donostia nazioarteko mapan kokatu du berriz. Ursalen esango diogu agur Donostia garaikideari. Rafael Moneo arkitekto nafar ospetsuak, arroka garden baina argitsu hauekin berritu zuen urrertza. Gauez, haren magiak hiriko itsasaldea argitzen du. Eta irailero zinemaldian,
proiektoren argiak mundu osoko begiradak erakartzen ditu. Gure bidaiaren amaierara iritsi gara. Denboran zehar bidaiatu dugu gure hirien izaera definitzen duten eraikinak bisitatzen. Eraikin horiek gure aurrekoen aztarnen babesleku dira gaur egun. Etorkizunera begira jarri gaituzten espazioak ezagutu ditugu eta etortzear dagoena iragarri digute. Hiriak lo dauden bitartean, kaleetan barrena egan jarraitzen dute gure ametsek. Hiriotan bizi garenon arima eta izaera dutelako, gure asmoak eta irrikak. Hemen bukatu da bidaia hau. Gure bihotzek, gure hirien bihotzekin batera egin dute taupada. Euren erritmo eta historiarekin batera.